Jaunak mundua sartzean dio, hemen nauzu jainko, zure nahia betetzeko. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok bihotz garbikoak eta palekoak bakarrik, jaso dezakete jainko gizon eginaren misterioa. Aitor ditzagun gure pekatuak, eskuzabal eskaintzen zaigun salbamena onartzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, Maria gandik jaio eta gure senide egin zinen jainkoaren semea. Erruki jauna. Jesus jauna, gure ahuleriak ezagutzen eta maitasunez ulertzen dituzun gizonaren semea. Kristo erruki. Jesus jauna, gu guztiokin familia bat bera egiten duzun aitaren lehen semea. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gore espen zuri, auspe zagur, eskerrak zuri, jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santoarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zure hitza Maria Virginaren sabelean egiaz gizon egitea nahi izan zenuen. Egizu, gure salbatzailea jainko eta gizon dela itortzen dugunok, parte izan dezagula haren jainkotasunean ere. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Egun haietan, jaunak honela hitz egin zion Agasi. Eska ezaiozu jaunari, zure jangoikoari, ezaugarri bat zuretzat, naiz lurraren barrenean, naiz zeruan goienean. Eta Akasek, ez diot eskatuko, ez dut tentatuko jauna. Orduan Isaakek, entzun Daviden etxe, gutxi aldirizkiozue gizonentzat aspergarri izateari, jainkoarentzat ere aspergarri izan behar alduzue. Horregaitik jauna, berak emango dizue ezaugarria. Begira, Virginia urdun dago, eta semea izango du. Emmanuel ipiniko dio izena, hau da jangoikoa gurekin. Jaunak esana, hemen nauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Hemen nauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Opari eta eskaintzarik ez duzu nahi izan, baina belarriak ireki dizkidazu. Erre opari eta oben oparirik ez duzu eskatu, eta orduan esan dut nik hemen nauzu. Hemen nauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Liburuan nitaz hau dago idatzia, egin dezadala zure nahia, ene jainko gogozko zaitori, eta bihotz mamian daukat zure legea. Hemen nauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Iragarri dut batzarre nagusian zure salbamena. Espainik ez dut itxi, badakizu jauna. Ez dut eskutatu bihotzean zure zuzentasuna, adierazi dut zure salbamena eta leialtasuna.
Ez ditut gorde euki batzarren nagusian zure grazia da zuzentasuna. Hemen nauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Ebertearrari egindako epistolatik. Zezen eta akarren odolak ez ditzake pekatuak kendu. Horregaitik, Kristok munduan sartzerakoan hau dio. Oparirik eta eskaintzarik ez zenuen nahi izan, baina gorputza eman zenideen neri. Erre oparirik eta pekatuentzakorik ez zitzaizun atsegin. Orduan esan nuenik, nitaz liburuan idatzia dagoena. Ona hemen ni, Jainko, zure nahia egiteko. Lehen da bizi honela esaten du. Oparirik eta eskaintzarik, erre oparirik eta pekatuentzakorik ez zitzaizun atsegin izan. Hauek legez eskaintzen badira ere. Gero honela dio, ona hemen ni zure nahia egiteko. Lehen da bizikoa kendu eta bigarrena jartzen du. Nahi horren indarrez santu eginak gera. Jesukristok behin betiko egin zuen bere gorputzaren oparientzagatik. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jesukristo guri bintza, argi gure bihotzak. Hitza haragi egin zen eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geurok ikusi dugu haren aintza. Jesukristo guri bintza, argi gure bihotza, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Gabriela ingerua bidali zuen jangoikoak, Nazaret deritzan Galileako herri batera, Virginia baten gana, Daviden etxeko Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen Virginia eta Maria zuen izena. Aingeruak haren etxean sartuta, honela esan zion. Poztu zaitez, graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria hitz hauek entzutean, eta pentsatzen jarri zen, zer ote zitekeen halako agurrura. Aingeruak orduan, ez izan beldurrik, Maria, jangoikoaren ederra aurkitu duzu, begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ezarriko diozu izen, haundia izango da. Goikoaren seme deituko dute, eta Jainko jaunak, haren aita Daviden errege aulkia emango dio. Jakoben etxean errege izango da, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Baina Mariak orduan aingeruari, nola daiteke hori, nik ez baitut ezagutzen gizonik. Eta aingeruak, Espiritu Santua jeitsiko da zuregana, eta goikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko den santua, jangoikoaren seme deituko dute. Ara, zure aide Isabel ere bere zaharrean haurdun dago, eta agorra omen zena 6. hilabetean aurkitzen da. Jangoikoarentzat ez baita ez ere zinik. Mariak orduan, ona hemen ni jaunaren mirabea, gerta bekit, zuk diozun bezala. Orduan aingeruak utzi zuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna.
Jaunaren gizakundiaren adierazpena edo anunziazioa festaburua ospatzen dugu gaurko egunean, martxoaren 25. Entzun dugu nola gertatu zen, Aita Santuak gaur goizeko mezan, esan digu oso modu ederrean, episodio hau nahita nahiez, Mariak, Ama Birjinak, kontatu behar izan ziola, San Lukas evangelariari, bestela zinezko izango zen, ezautzea, nola gertatu zen. Mariak bere gelako isiltasunean jaso zon Gabriela ingeruaren bisita, han ez zegoen beste inor, eta Lukasi kontatu zion, Ama Birjinak. Eta Santuak proposatu digu bakoitzak etxean gero irakurtzeko. Bakarrik irakurtzeko pasarte hau, anunziazioarena, pentsatuz, Ama Birjina dela kontatzen dona. Mariak aingeruari baiezkoa eman zionean, momentu hortan, Jesusetaz haurdun geratu zen bere sabelean. Eta hau da, gaur, kontemplatzen dugun misterioa. Jesus jainko gizon egina, benetan jainkoa eta benetan gizona. Nolakoa da benetako jainkoa? Asko hitz dute jangoikoei buruz. Eta asko hitz egin da historian zehar. Nolakoa da benetako jainkoa? Benetako jainkoa txiki egiten den bat da. Txiki egiten da, azkenekoa egiten da, gutako bat egiten da, eta gugatik ogi egiten da. Estalpe bateko aska batean jaio zen jainkoa, eta aska hortatik animalie jaten zuten. Zeukatzen beste lekuik haurtxoa jartzeko eta aska hortan jarri zuten. Zati jaio zen Jesus aska batean. Aska batean jaio zana egunen batean guk ere jateko, ura jan dezagun. Bera ogi egingo delako, gugatik eta guretzako. Hau hain harrigarria da, guzti hau hain harrigarria da, gure jangoikoa txikitea askok ez dutela ulertzen, ez dute onartzen, hau benetako jainkoa izan daitekeenik. Jangoiko honek ez dio inori obligatzen, ez do indarra erabiltzen, guk sinisteko edo behai jarraitzeko. Errege honek bere erregetza maitatzen, salbatzen eta bizia ematen gauzatzen do. Besten zerbitzuan jartzen, hau da benetako jainkoa. Jesus baita benetako gizona da. Zein da gizona? Zein da gizakia? Gu zein gea? Gizakiok arazo ikaragarri ditugu gure bizitzan zehar, geure burua onartzeko. Denok izan ditugu edo ditugu geure konplexuak. Zenba gazte daude, beren burua desberdin izatea nahiko luketenak. Ta hau zergatik. Desberdinak izan, baino zein da modeloa, zein da gure perfekzioko modelua jarraitu nahi deuna. Zein da benetako gizakia? Gu zein gea gure izate sakonenean? Benetako gizakia Kristo da. Juan Pablo bigarren Aita Santuak 1984 urtean honela esan zion gazte talde bati. O Kristo, bai, pena merezi du gizon izatea, zu gizon izan zarelako. Zenbat pena merezi duen gizaki izatea, zu gizon egin zarelako. Jangoikoa gu bezalakoa izatea aukeratu badu, horrek esan nahi du agian, ni oraindik ez dudala ulertu nor naizen. Kristok esaten dit ni nor naizen, eta beak bakarrik, ez beste inork. Gizakia eta jangoikoa bat egin dira. Liongo Ireneo Santuak, 2. mendean, honi buruz hitz egiten, honela esaten zuen. Gizakia
jangoikoaren kapaza da. Gizakia jangoikoaren kapaza. Zer esan nahi du honek? Gaur ospatzen duguna, Mariaren sabelean, bere baiezkoari esker, nobedade ikaragarria egon dela. Historian egon den nobedadeik handiena. Jangoikoa gutako bat indala. Eta beraz, gu kapazak gehala, gutako gaitzak kapazak gehala, jangoikoa gure barnean jasotzeko, hartzeko. Honet esan nahi du, honek esan nahi du guk gure eguneroko gauzak jangoikoarekin bat eginik bizi ditzakegula. Etxeko lanak jangoikoarekin bat eginik egin ditzaket. Baita lana, penak, injustizia bat jangoikoarekin bat eginik bizi ditzaket. Humilazio bat jangoikoarekin bat eginik bizi ditzaket. Baita bakardadea ere, bakardadea jangoikoarekin bat eginik bizi dezaket. Horregatik inzan gizon jangoikoa, horregatik. Eta horregatik iten da ogi, Jesus, gauza txiki bat, guk bizi berri bat izan dezagun. Jangoikoaren semea gizon eginda, guk gizakiok, bere graziaz, bere jainko bizitza izan dezagun. Eska dezagun jangoikoari kontemplatu dezagun misterio handi hau, gaurko egun hontan, eta eska dezagun bere laguntza, gure bizitzako gauza guztiak, berekin bat eginik bizi ditzagun, horrela izan bedi. Senideo, gure salbamenaren misterioa gogoratzeko bildu gera hemen. Eska dizaiegun jangoiko alguztidunari entzun ditzala gure otoitzak. Eska dezagun gure aita santuaren alde, gure gotzaiaren alde, apaiz, diakono eta jangoikoaren herri osoaren alde. Eska dezaiegun jaunari. Eska dezagun gizon emakume guztien alde, guztion duintasunaren alde, eska dezaiegun jaunari. Eska dezagun medikuen, erizainen eta besteen zerbitzuan dauden guztien alde. Jangoikoak zailtasun une honetan adoretu ditzan, eska dezaiegun jaunari. Eska dezagun baita ere gaixoen alde. Jangoikoak bere zailtasunean, bere iluntasunean argi ditzan, eska dezaiegun jaunari. Jauna gure jainkoa, entzun bihotzonez, Maria laguntzaile dugula, egiten dizkizugun otoitzak, bere sabelgarbian eraman baitzuen jainko gizon egina, Jesu Kristo, errege bizi dena gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurranen indarrak eta gizakiaren lanak sortua.
hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu, Jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakeren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Onartu jainko alguztiduna zure Elizaren emaitzak, eta Elizak zure seme bakarraren gizakundean bere hasiera izan duela aitortzen duenez gero, emaiozu Kristoren misterioren festaburu hau pozik ospatzea. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, Jauna dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki eta bidezko da. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna. Aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maria Virginak, aingeruari entzunik, fedez onartu baitzuen, eta bere sabel garbian maitasunez ekarri, gizakiongatik eta gizakion artean, Espiritu Santuaren egitet sortzekoa zen Kristo. Horrela bete ziren egiaz, jainkoak Israeli egindako agintzariak, eta agerian jarri zen, miragarriro beteko zela herrien itxaropena. Horregatik, zure handitasuna aitortzen dute aingeruen taldeek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarzazu, jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zeru, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zuari zera beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz, jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu, zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen misterio hauek, berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogi hartu eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jaan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinisminaren misterioa. Hil eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria
eta hilen artetik piztea, eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zure Elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza hontan, zurekin paketu gaituen Jesu Kristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesu Kristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatzua, Jangoikoaren ama beti Birginarekin, haren senar Jose santuerekin, zure apostolu eta martiri santuekin. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure Eliza, zeure zerbitzari Francisco gure aita santua eta Jose Ignacio gure gotzaina. Gainerako gotzain eta Eliz gizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztiz ona, erakarri zeruen gara, mundu zabalean banaturik dabiltzen zeure seme alabak. Hildako gure zenideak eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak. Arritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu, zure aintzaren zorion batea izango dugula, betiko haiekin batean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu, ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, oste eta aintza guztia, izaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Guk ez dakigu jainkoari zer eta nola eskatu, baina bihotzean dugun haren espirituak otoitza jartzen du gure espainetan. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure adezu erregetza, zure agozpe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak, jangoikoarekin adiskidetzen dituzu. Begira, zeure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Ta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Begira, Virginia haurdun dago eta semea izango du, eta Emmanuel ipiniko dio izena. Kristoren gorputza hemen. Komunio espirituala. Sinesten dut jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, ta zu hartzeko gogotsu nago, bai une hontan sakramentu eran, baina une hontan sakramentu oran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula, zu gandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Sendozazu gugan jauna, zinezko fedearen sakramentu hau, eta egizu Ama Virginaren semea egiazko jainko eta gizon dela aitortzen dugunok, lor dezagula betiko zorionera iristea, piztuera salbagarriaren indarrez, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egun ona izan, eta bihar arte, bihar zazpiretan berriz ikusiko dugu elkar. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Jaunaren poza da gure indarra, zoazte jaunaren pakean.